Goizeko 10:06, Sydneyko museoa. Jakina ba, irrikitan nago. Jaun-andreok sekula ez dira Txinatik kanpo ikusi. Hemen dauzkazue Ming dinastiako tapiz ospetsuak. Oh, zoragarriak dira. Benetan. Artelan preziatu hauek munduko segurtasun sistema aurreratuenarekin babestuta daude. Norbait gehiegi hurbilduko balitz. Baina. Ah! Oh! Oh! Sinesten al duzu magian? Arratsaldeko 1:30 jota, Beverly Hills Institutua. Ah, kakazarra, honela ezin da. Zer, argazkia ez zaizu iruditzen lehiaketarako modukoa? Ez, nire argazkia itzela da. Baina errebelatzeko likido hau, atzazal hondagarri hutsa da. Hori esan nahiko dute, arteagatik sakrifikatu egin behar duzula esaten dutenean. Ah! Lanean ari al zarete ba? Ederra egin duzu! Argazki guztiak izorratu dizkiguzu! Ah, ze axola dio. Epaimahaikoek ez dituzte aukeratuko zuen bat-bateko argazkiak nire argazki landuen gainetik. Ez, nolatan zaude hain ziur? Ni irabazlea naizelako, Sam, eta zuek hirurak galtzaileak. Baina ez zaitezte goibeldu horregatik. Agurtuko zaituztet oholtzatik lehen saria hartzera igotakoan. Agur! Ez dago honetarako eskubiderik. Nahita hondatu dizkigu argazkiak. Orain berak irabaziko du lehiaketa, aise gainera. Egin dezagun zerbait hori galarazteko. Zer ordea? Gure argazki hondatuak erakutsi institutuko zuzendariari. Egingo nuke gustatzen zaizkiola. Jerry, oso une txarra aukeratu duzu egiteko baterako! Ah, esan makina garraiatzailearen arduradunari lurreratze sistema ondu behar duela. Kaixo, andereñook. Hona nazioarteko azken arte lapurretaren irudiak. Ming dinastiako tapizak dira. Zertarako nahi dituzte alfonbra zahar itxusiok? Alfonbra zahar eta itxusi bakoitzak 1000 urte baino gehiago ditu eta 10 milioi dolar balio dituen kantera aterata. Alfonbra zahar itxusiak garestiak dira, beraz. Segurtasun zintako irudiek erakusten dutenez, lapurreta bakoitzak distira magiko paregabea du. Artelanak aienatu egiten dira inolako arrastorik utzi gabe. Nazioarteko arte mundua haserre jarri da eta nazioak bata bestea salatzen hasi dira. Eta zer egin dezakegu guk? Espainiako errege familiak aberatsentzako bakarrik egingo den enkantea babestuko du. Hori izango da lapurraren hurrengo helburua. Artea aditu aberats gisa parte hartuko duzue. Ah, espioi aberats gisa, mundiala izango da! Lehen klasean bidaiatuko dugu? Gutxi gora behera. Barkatu astindu hongatik, andereñoak, baina enkantera garaiz heltzea nahi dugu. Hona tresnak. Batetik buruko apaingarri argigileak, grabagailu eta CD jaurtigailu eramangarriak, erabilpen anitzeko urkila luzagarri bat, 3 pare eskularru itsasgarriak eta birlak herrikoak. Beldurra ematen dit galdetzeak ere, baina nola jaitsiko gara hemendik hor behera? Oso erraza da hori, bigarren faseko birsartze desakoplamendua baliatuko dugu. Zer da bigarren faseko birsartze desakoplamendua? Berehala jakingo duzue. Hauxe. Hurrengoan Ales isilik egon! Arratsaldeko 6:16, Madril. Neskak, honi esaten diot nik festa dotorea. Gogoan izan aberats hauetako edonor izan daitekela lapurra, beraz erne. Inork ez du nahiko aberats snob bat izan eta lapurretan dabilen susmorako bidea irekitzea. Handi nahiko snob gogaikarrien zerrenda egin behar bagenu, Mandiren izena ipiniko nuke aurrena. Mandiz arduratuko gara egitekoa bukatutakoan, orain lanera. Bai, laztana, nola ez ba? Errege familiak ongi etorria egiten dizue urteroko udazkeneko enkantera. Barkatu? Sentitzen dut. Barkatu, arren. Hasteko, Carlos Carmelitasek eginiko soldadu ezezagunaren edalontzi ospetsua. 500.000 dolarreko eskaintzarekin hasiko gara. Mila esker, 500.000, 600, 600.000 dolar. Inork eskaintzen ditu 700? Nori bururatu ote zaio lurrin salkor hori ematea? Ze aro aztoratuta nauka. Clover, adi egon, edozein unetan ager daiteke lapurra. Inork ez ditu eskaintzen 700.000, 600.000, bat? Ezin dut gogoa lanean jarri lurrin sarkor. Lurrin sarkor. Ah, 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 txi! 700.000 eskaini dituzte. Norbaitek 800.000? 700.000 behin? Birritan? Salduta bigarren ilarako andereñoari. Ah, saldu dute. Uste dut garesti xamarra aterako dela egiteko hau. Eta ondoren, jaun-andreok, Bernardo Vasco de Gamaren azken eskultura lana, Don Quixote, ospetsua. Vasco de Gamaren geratzen den marmolezko lan bakarra da, eta... Gure txanda da, neskak! Ah, alajaina, aienatu egin da. 200 kiloko estatua bat ez da hala-hola aienatzen eta egingo nuke hauts honek baduela zerikusirik azalpenarekin. Ah! Norabait zoaz? Ez dut ezer ikusten, piztu argigileak. Hau hezetasun hatza. Hobe lukete leihoak zabalduko balituzte tartean. Gaiztoa izan ala ez izan, morroiak bozina jo behar zuen gutxienez. Eh? Arte lapur bat ihesi doa poliziaren egitekoa da edo antzeko zerbait. Ei! Berehala itzuliko gara, hala uste dut. Oh! Ah! Barkatu, lorontzi polita! Ah! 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 Ai! Ah! Juhu! Oh, okerreko bidea! Ai! Ai! Haien atzeak gertatutako bi tokietan aurkitu duzuen hondakina magia amarruetan erabiltzen den lehergarri bat da. Bera azalesena ez da istripu bat izan, magia amarru bat da eta beharbada onik dago? Hala erakusten dute zantzuek eta jausgailuaren eta tornadoaren amarruei dagokienez berriz ospetsu egin zituen mundu osoan ezaguna zen mago batek, Kandinsky handiak. Orduan bisita egingo diogu delako Kandinsky horri bereak ez diren kuadroak etxean dauzkan ikusteko. Ezinezkoa da hori, duela urte batzuk hil zen itsasontzi istripu batean. Orduan, argitu gabeko kasu gisa geratu beharko du honek. Agian ez, bilobak oraindik irekita dauka oinetxea eta erakusgai dauka aitonaren mausoleoa. Lagungarria izan daiteke lapurretak argitzeko. Beraz, hara joango gara. Hiri aspergarri honetatik alde egiteko irrikitan nago. Arratsaldeko 4:55, Trantsilvania. Honek ez dirudi askoz divertigarriagoa? Bai, zertan lagun ahal dizuet? Kaixo, Samantha Simpson naiz Abracadabra aldizkarikoa. Nire lankidea eta biok munduko mago ospetsuei buruzko artikulu bat idazten ari gara. Galdera batzuk egin ahal dizkizugu zure aitonari buruz? Oso lagungarria izango genuke. Noski, aurrera. Eta segurraski hauek ziren bere ilusionismo amarru ospetsuenak. Hilkutxa iltzeztatua eta gilotina beldurgarria. Alajaina, ondo zorrotza da. Oh. Hara, erloju polita. Aitonak jendea hipnotizatzeko erabiltzen zuena da. Esaten dutenez edonor trantzean jartzeko gai zen osilazio bakar batez. Tik-tak, tik-tak, esnatzeko ordua honako honek. Trantzetik ateratzeko araoa da. Memelo samarra, ez da hala? Ba, bai, egia esan. Tira, kontua da. Gure irakurleak irrikitan daudela Kandinsky ospetsuaren ilusionismoaz informazio berezia izateko esate baterako jausgailuaren eta tornadoaren amarruen sekretuak. Ze kazetari klase zarete zuek? Zer? Edozein magiazalek badaki mago ospetsuek ez dituztela euren amarruak ezagutzera ematen. Alde egiteko eskatu behar dizuet. Guretzat ere atsegina izan da zu ezagutzea. Ezin zuen jarrera hotzagoa azaldu horrek ere. Bai, ez zaizkit batere gustatu ez gaztelua ez jabea. Ados, goazen hemendik ahalik eta... Ah! Krokodiloak dira beheko horiek! Sami, lagundu! Ah! Oh! Ah! Bizkor, sakatu igotzeko botoia! Ah! Epa, okerreko botoia! Ah! Ah! Ai, Clover lagundu! Oraintxe, Sam! Benetan zaila da gero zubia zeharkatzea! Ah! Ai! Ah! Ah! Erotuta nagoela esango duzu, baina iruditzen zait gazteluko norbaitek ez gaituela inguruan ikusi nahi. Nik ere irudipen bera daukat. Gauez etorri eta isilpean sartuko al gara Gregor Kandinsky ez hain handiak zer ezkutatzen duen jakiteko. Goizeko ordu 2:30 jota, Kandinskiren gaztelua. Tira ba, gaztelura iristeko bide bakarra desagertu egin da. Berdin dio, zer da ba guretzat luban arro bat? Gogoratu idazu hurrengoan urkila zabalagoa eskatzea Jerryri. Ateak giltzatuta daude hemen behean. Tira, igogailua hartu beharko dugu. Igogailua? Clover, ondo zaude? Ostiral gau batean Trantsilvaniako gaztelu beldurgarri baten teilatuan ipurdiz lurrartu ondoren eta lagun minena falta zaidala, egon naitekeen ondoen, bai. Argi dago, goazen ikertzera. Zeren bila gabiltza zehazki? Gregorrek guk aurkitzerik nahi ez duenaren bila. Saiatu ate hori irekitzen. Uste dut ez molestatzeko esan nahi duela. Oh, arrazoi duzu, bai. Ea beste ate bat aurkitzen dugun. Gregor, hautsa kendu behar da noizean behin. Biotako batek kutxan zer dagoen begiratu beharko genuke. Ados, papera edo guraizeak. Lapur motorzaleak zeraman mozorroa da! Gregor, zureak egin du. Gau baterako nazkatzeko adina magia ikusi dut. Clover! Zu al zara? Ales, bizirik dago! Bagoaz, Ales! Eta giltzarekin irekitzen badugu? Ah, bazenuten etortzeko garaia. Zer gertatu zaizu? Lapurrak bahitu egin nau. Ez zara bahitu duen bakarra. Ebatsitako artelanak? Atxa! Gure aldizkari kazetariak dira eta. Aldizkari kazetariak? Ja! Oh! Ah! Bizkor, ea beste irtenbide bat aurkitzen dugun. Ja! Nor da morroi hau? Nor den? Lapurra? Lapurra? Ez, Gregor da lapurra. Nor da Gregor? Gregor nire iloba da. Aitona! Bizirik zaude? Bai, iloba maitea. Kandinsky handia bizirik dago. Goizeko 6:16, Kandinskiren ziega. Zergatik egiten duzu hau, aitona? Gehiegi dakite iloba maitea. Lehen ere nahikoa nahastu ziren nire planetan. Esan nahi du, neska zintzook aitona gaiztoa oztopatzen saiatu gara eta artelan ospetsu garestiak lapurtzea eragotzi diogu. Horregatik jaurti nahi gintuen Lubanarroko krokodiloetara. Krokodiloak? Artelanak lapurtu? Zertaz ari dira? Nik lapurtu zidatena berreskuratu nahi dut soilik. Munduko mago onena nintzen, norbaitek nire amarruak jakitera eman zituen arte. Ezkutatu egin nintzen lur jota ez geratzearren, baina itzuli naiz, eta inoiz izan den mago onena nor den erakutsiko diot munduari. Zatoz nirekin, eta Kandinsky handiak izango gara. Erokeria bat da hau, askatu neskak! Nahi duzun bezala. Aska itzazu zerorrek. Esan nirekin bat egingo duzu, Gregor. Bai, aitona. Agur, andereñoak. Aireko bat eta barruko karga preziatua misteriotsuki haien atzera goaz zerutik. Eta gure hizkuntzan zer esan nahi du? Tut errege ospetsua erakusketa bat egitekoa da New Yorken eta harantz doa. Guk Kandinsky handiek intertzeptatu egingo dugu. Bai, aitona. Zeure iloba hipnotizatuta? Mesedez, Antigualekoa zara gero. Ah, zer? Hemendik nola aterako garen arrastorik bai? Apustu pendulu zorrotz hori edozer erabakitzeko gauza dela. Ah, mila esker animoak emateagatik, Sam. Gure kateez ari naiz. Clover, iritsiko zara nire urkila ukitzera zure buruarekin? Baietz, uste dut. Ongi, nik hiru esandakoan aktibatu eta egin nik esandakoa. 1, 2 eta 3! Orain goratu kateak! Alde itzuli aurretik! Ah, gaurko ikasgaia, mahaitik lurrera pirritan jaistea ez da ona ipurdiarentzat. Ai, Jerry, hegazkin bat behar dugu. Agudo! Goizeko 4:22, Ozeano Atlantikoaren Noiz gainean. baieztatuko dugu duten hegazkina? Nik esango nuke. Ah, oraintxe! Airean abordatu beharko dugu. Zer esan nahi duzu? Irten eta 100 metroko jauzia egin beharko dugula? Ez tuntuna, sokazko eskailera bat daukagu. 15 bat metroko jauzia. Eta lurrartu arte jarraituz gero hegazkinari zer? Denbora gehiegitxo izango luke Kandinskik lapurreta burutzeko. Eskularru itsasgarriak prest? Bai. Bai. Ongi, neu aurrena. Ah! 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 Ez dira inondo ere itsatsi! Ah! Gazteenak aurrena, zure txanda. Ez, zaharrenak, zure txanda. Eta txotx egiten badugu? Ah! Ah! Tut horrek eskertuko al du berarengatik egiten ari garena. Demontrea! Hau da hau galtzerdi zikinen kiratsa. Shh, norbait dator. Garailea geratzen da harrapakinarekin. Kandinsky izena gogoangarria izango da. Bai, aitona. Ez jo kukurruku oraindik. Bukatu dira zure magiak, Kandinsky. Ha! Bete-betean. Eh? Orain ikusten duzu, orain ez. Baina nola? Ah! Ah! Ez zait bat ere gustatzen morroi hau. Ah! Azken agurra egiteko garaia iritsi zaizu. Ez, zuek zanpatzeko ordua iritsi da. Abrakadabra. Egoera larria, Sam, ideiaren bat? Bai, prestatu eskularru itsasgarriak eta heldu zerbaiti nik esandakoan. Orain! Aska ezazu, Clover, ez da fidagarria. Hipnotizatuta dagoenean bakarrik, bestela jatorra da. Orain ikusten duzu, orain ez. Ez! Tik-tak, tik-tak. Esnatzeko ordua honako honek. Hala, tira, esnatzeko esan dizut. Saiatu kriskitin eginda. Oh, Ah, mila esker. oh, zer egiten dut hemen zurekin? Hala beharrez. Arratsaldeko 2:16, Beverly Hills Institutua. Erakusketa polita, neskak. Irudi batek 1000 hitzek adina balio du. Tamalez zuen kasuan alderantziz da. Ez dago eskubiderik. Gu mundua salbatzen eta gure eskolan bertan, zitaletan zitalenak, guri argazkiak izorratu eta berearekin ateratzen utzi behar diogu. Ezin dugu ezer egin, Ales. Nola ezetz? Epaimahaikoak hurbiltzen direnean gela ilunean gertatutakoa esango diet. Baina ezin dugu frogatu. Bururatuko zait zerbait. Erdi belatuta daude argazki hauek? Bai, eta erru guzti guztia. Aurkezpen paregabe eta bikaina. Akatsak erakutsi dituzue ezkutatu ordez. Badauzkagu irabazleak. Irabazi egin dugu! Baina ez da posible! Nire argazkiak mundu osoan ezaguna den argazkilari batek ikuskatu ditu, Dani Lebowitzek. Teknikoki argazkilari paregabea da, baina arrunta, zure argazkiak bezala. Lehen saria Alex Clover eta Samentzat. Gela iluna izeneko argazkiak egileen sormena islatzen duelako. Ez da bidezkoa!